Bueno, esan dekela guen arroxa eta kamiseta arroxa hori karriz, baina hor Markelekin hau kamisetan, zein da Markel? Bueno, Markel da gure txapeldun handia. Vale. Markelek daukalako gaixotasun arraro bat. Vale. G bat izenekoa da jaiotzerakoa, bueno, jaio aurretik. Bai. Halako proteina batek eraginda, gaixotasun horrekin Jaiotzen dira. jaiotzan, mundu mailan 150 bat kaso, besterik ez dira aurkitu. Ope. Estatu mailan 14 eta bea da euskaldun bakarra. Urnietarra da. Eta hemen ibiltzen gea, urte guztian zehar 11 ekintza antolatzen, ni ibiltzen naiz aurkezle lanetan, eta horretatzen dugun diru guztia da, Madrilen egin behar duen tratamendua Aurrera teatzeko. aurrera atatzeko. Zoritxarrez oain, pandemia hau dela eta bertan geratu zaizkigu ekitaldi guztiak, eta zigiak beste kanpaina bat dela egutegiak saltzen. Egutegi esaten. Egutegi... Eta bueno, hemen esango dugu, nun alditugu lortu egitegi horiek edo, nun aldeu Bitu. gu kolaboratu hortan egon. Sartu bere wetatarian, aurrera Markelekin jarri, eta hor agertuko informazio guztia, edo Facebooken ere bai, edo sare sozialetan, edo... Venga, ta animo. Animo, eta zaulako jendia, Hoi olako da. gauza arraro gertatzen zaio, eta olako indarra daka Hoxe, batez ere bere gurasoak, Bai, ez da? Maria, Vicente, topera dabiltzate, eta inguruan, hor gabiltzagu ere animoak ematen, eta batez ere, garrantzitsuena da, Joseba, Markelen daukan irrifarra. Irrifarra. Hemen ez da jo oso ondo ikusten, baina beti parrezka da. Ze gauza gana. Bai. Hasiera baten esan zioten ezintzala ibiliko, ezin izango zula, baina tratamendu hori esker hasiera ibiltzen, pixkanaka laguntzarekin, así que venga, animo danak berarekin, Haupa Markel, eutxigo jai, eta famili jai, Hoxe, eurrian. Hoxe.